Tendrás que golpear mejor si quieres vencer a tu padre. Ezpatakin! Psst! Nik nahaitai ladozeko dokumentala jartzio, eta lotzeko gertzea eta jan nahi detena hain aldetuak. Zake, hau afizionauta, baino. No te olvides. Y tú no te olvides de golpear. Honek osteak nahiko itxu, ez? Ni urtaien bilo banauk, tontokeri gutziko, Nien launekin aldagelatan beste ezpata batzuken aitzen hauk, Calma, hijo. Ze hostia soldadu, ume puta bat data. Honek potrotan hile gutzi eukiko itxu. Eta honek hile gutzi oguru. Ume puta bat bezala nahi honun, Hostia zein zuzia da nahu. Bai, leheno etzigien ez da espata ondo hartzen eta hona da. Horko kakatzen, eulik izango dira bezala, bai. Ez da Legolasek. Laure bazean nik laundu gehizut. Ale, olasek. Drogadizo. Vale, eurra hoi. Eta horrek ze hostia iteu, osea, ezpatakin nola aireai ematen, ez da ubritantak desbiatzeko, ze hostiatan nahi da, ez dut ulertzen zerio. Zerio egitan ez dut ulertzen. Paja gehiago, ikusiko zuzea azkan mogituko zuen eskua. Gandalf! La hostia! Bat utzio, baina ze hostika da mota hoda hoi. Hola itea da hostia. Hola! Son los orcos más fuertes que hemos visto nunca. Normal, zutzeko teletabiak indartzuk die. Ve en busca de tu madre. Ve en busca de tu madre y protégela. Yo iré detrás de ti. Ven. Oi, zulen hau, ea akatzi zuten ja eta porkulatzea juten zean. Mutiko zeia... Ja nazkatzezu, ja nazkatzezu. Ze neska puzka! No me imagino la vida sin ti. Eta guain zin behatako zerde bat bezala zitu, pulsa kuadrado para besar a tu esposa. Hau kalentoro jartzea, zein nola bukatuko egunenek. Feliz aniversario. Dalion, es precioso. ¡Ella le gusta la gasolina! Debimos marcharnos cuando tuvimos la ocasión. Kea,
No te Iez muevas. itea koldarrentzala. Abriré Hauei paso. aurre inbertzaiela, Son hostia. demasiados. Debo escabullirme entre ellos. Galantak jasoko itxuste. Eta badutzio. Han bidare. Lehen hau akatuko dugu. Eta zaitxu, ba hirugarrena. Itan simple. Baina ze ju klase da hoi. Chihuahua bat emateu. Zerillo, de familia osoak edu behar dezu? Zeamos zirku baina mutu. Zuk horko ere itzen gozu, baina euskera baina izkuntza harraroik ez dago. Ez dago. Umez iztrina igual zait, baina nenezka ez. Geo bakar da den ez tetelan eskua erabila, meze, ez. Para siempre. Zerillo, ze da hoi? Hoi ondo irakurtzen duen zeko neuro. Gainea polikin barrezu, ez? Gehiago sufritu zan. Puta kumia. Ze puta kumia zean? Hau nor da, Sauron baino albinoa o hartz txuri baten ipurtzuloa? Ez hostia da hau. Kasper Naz. Hace tipo erra. Zuekan nau. Suecas genial. Mordorren, bai. Mordorren. Baina zuze, eza izut ne etzeko lanak iteko. Ta zu harriko aitea, hombre. Epardetik ebango aize. Tonekin zein behat, pulsekiz preinterrogar, bale. Esan ze horri aldetan ikustezun pornoa! Akurtuta zertako. Bale, amendik bat dao. Bat dao. Porque me acabas de poner turro. Cachón.